Gerra hasi zanien, pues, tristura galanta. Guk eskeniko sartzen gerra, eskeniko. Gerra zetorrela haitza gendu baino, umekin da. Zer da gerra esaten gendugu? Zer da gerra, amata, zer da gerra? Gerriak urtabe nien, musika joten eguan ze zoruntan jaizezien. Da ordu nintxe lehengo ze 15 urtea jantan egin abel neska bataz. Da alan gauzela, edorzien kamioietan milizianuek fusilan dizekin je amenazetan, da ordu nintxe suspendidu zen baili hori, gerriak urtaben da. Bilbo hartu benduela eta, ez dakiz sartu duela eta, bakiz duela eta. Donosti sartu mentziela, Tolos hartu mentzuela, eta bileunan ebait ez dakiz erdako hemen mentziela 6 da olako kontuk izan zituen da. Goguan dakoat, egun batian nola etorri zian atxan laun batzuk, zatoztila, militarra zatoztila, eta aldein behar gendula. Eta ama aurduntzeon, eta amak seitun ez zienez. Gu ez gemendik anaterako. Reketiak eta moruak basatoztila eta... Bakarrik goatzen eiz gizona, diarka iosala, Dolores, que vienen los rojos! Diarroiekin auzo dana esnatu zonda, dana bildurrak aidean. Napara zetoztela, hoi goatzen ez ni, napara zetoztela, mendiz. Baitorrira, Hola, prozeskua, mendiz. Aurreneko lan egin zuten, baserri guztik hartzea etorri zian. Eta, derrepente, bialdu, ingenu zen handikan. Soldaduk, lota etorri zian gure etxea. Lau ozta izan zian, bildurra mate zuen, Gambara nahi lota, zua bildurra. Koizien aldeite zuen, eta berze gabien lota etortze zian. Baskatzen egin jala, zu asko soinu ba. Ze pasatze hori da. Alagatian, jamba! Handi bizit, jamba! Zertzian, herri joan ertzian, bombak lertuta. Etxean, etxe aurrien eseitan eola, lertutan bomba bat onduen. Nigoatzen naiz, amak ze bildur arpegia zaukan, eta zuk 3 urtekin, haitze duzu, ama bildurrez baldin badago. Aber nasten dian eta baserriai jotzen dioten. Argi etzen bitzuteik, zuik etzen itik, argi ikusizko etorretik zizkitzun, barrua. Dana bildurrak, etxian egoten ginean gu. Egunez, oieko koltsoiak hartu, lehiotan goitikan beraz zintzilika jarri, esaten zuen, balan bat edo kristala puskatuta sartu ezkeo, koltso hori sekuletzuela pasatzen. Hor indarra galdu iten zula edo hori esaten zen. Aitxaki junni horra, gana jateko gertzea, alparriak gertzea horra, zorata. Handi, dale tirok guri hona, zorata, itxandu puñetzaz aitxakin, erretea ginen. Ze zaparra tirua. Tirua, kriston pila. Alde nintzun jendeak. Haik, hor tirok hasi zian, etorri zen baina orduan jende guztiak jakame jontan gora dena aldeetia. Gizon da Andre, tume denak. Maleta zarrak altzuten bezala, aurrez beteta eta korrika danak. Ni ama guazen, nora ez nekien baino, ama guazen. Gure etxak, benga, urten badatoz, zan militarrak eta datozenak. Eta, ala, da hona entxe, otesto burrixan gainean, du muebliak eta danak. Eta orduan, danak jarri zituzten, bere zaldik eta bere gauzak, eta han jarri... Zezango izut, gauz gutxi, zenbat, oso gutxi. Beste guztia, gelditu ziren etxian, gelditu ziren gauz guztik. Eta danak utzi, eta mendiz, gau ez, nola junginan, tapa. Ne ama beti izan dua fuertia, hortan. Eta atxea izan ziren, atxea. Preparatu, hartu bihartu itxuzuna eta martxain bihar dugu. Kamioneta batekin hori joan barrena jungenean. Antziek eta baziek. Ja, junda. Oia, gero bukatu arte, gerra bukatu arte ez ginen etorri. Tiro katazean dagoazen hemen dio. Esan ez bizela, 15 nira ongo zola
gerrek hola esaten zan, 15 bai. Zortzionen barro bukatuko zala zaula. Uste zan, gerra. Gero irauntzon, 3 urte, ia.